rutina y ensayo Teko bizitza bakarra Da ez etxi Nekatua gaudelako Betiko modun Namestu ello gau Ez dela bilege Erdikan ez dele Kuatea Bondala gala Haupa ekipo, honako saioan utziko zaituztegu Amaikan Perren lehenengo zatiko unerik politenekin. Gogoratu irailean bueltan egongo garela, beraz, disfrutatu itzazue unerik interesgarrianak. Ongi izan! Oraingo honetan minutu bat izango dute, beraiek beren furgoari sortu duten txiringoarekin argazkirik onena ateratzeko. Beraz, has dadila atzera kontua. 3, 2, 1, aurrera bikote! Berrogeita 3 segundu, argazki, nahi beste argazki atera ditzakezue. Nahi dituzuen argazki guztiak atera ditzakezue. Kontuz hor erori gabe. Kontuz hor erori gabe. 15 segundu geratzen dira, kontuz hor Gorka. Ez zaitez erori. No se puede por ahí. A ver si vamos a tener un accidente, ¿eh? Venga, Gorka! Iru. Se me lo has copiado. Eta azkenik, 3. erronka, minutu terdi dute gure lehiakideek argazkirik txukunena egiteko. Has dadila kontua, 3, 2, 1, aurrera! Minutu bat eta 20 segundu! Hor, busek baditu batzuk. Mikelek prestatzen ari du bere txokoa. Minutu bat eta 10 segundu oraindikan baditugu. Mikelek dena prestitzi honen. Busek badu hemen bere konketa, bere pika prestatu du. Argazkia egiteko. Nahi beste atera ditzakezue. Eta gero bat erabaki beharko duzue. Minutu bat faltan. A ber, zelakoa egiten duten. Naiz. 40 segundutxo. Hogeita 2 segundutxo. Amar, bederatzi, 8, 7, 3, 2, 1, denbora! Egina! Guazen! Bueno, hemen badugu ja, azkeneko emaitza izango litzateke. Hau da, ja, furgoneta ja bukauta. Furgoneta han ikusi zuen hortatik ja, ona pasatzen geha, hemen ja ditugu, bezeroak aukeratu ditugu funda batzuk, eserlekoak montatuta, hau da, izango nuke gure komedorea edo egoteko toki bat. Eta bai egia dela furgonetak motxago balima da, luzo balima da, hemen murrizten da asko distantzia. Ze L2 eta L2H2 540, 540, hau asko txikiagoa da. Eta nik beti ematen dut garrantzia handiagoa honi dutxari baino, ze azkenean dutxatzen zera momentu batean azkar eta jazta, baina hemen egoteko batezen neguan ere behar dezu tokia. Eta nik ematen dut igual garrantzia desente. Eta hemen ja bai, hemen egiten diana da argiak montatu, mueble guzti ja ikusten ditugun bezala, hau da komedoreko altilloko moduloa, sukaldeko moduloa, frigorifikoko moduloa, kabina dutxa, eta bueno, ja montauta dagoenean egiten ditugu, probak eta egiten ditugu, eta bezeroari entregatzen diegu manual moduko bat, bere furgonetako argazkiekin, atal bakoitzan nola funtzionatzen den ikusteko. Eta furgoneta danak, ukentetak furgoneta guztiek dute litioko bateria, denak.
Eta litioko Eta zer bateriakin... dela eta erabakizuen litioko bateria? Ba, gaur egun litioko bateriakin daukazulako autonomia askoz gehiago. Eta gero bai, litioko bateriakin daukazuna da, mobileko aplikazio baten bitartez, posible ez du kontrolatu zenbat energia gehitzen daizun, zenbat joko konsumoa daukazun, edo adibidez, kanporatatzen bali badugu eta eguzkia bali badaukagu, eguzkitik zenbat energia jasotzen ari garen. Furgoneta hauek izaten dituzte 3 energia iturri. Bat da eguzkia, bestea da gure motorra, eta bestea da kanpoko kablea, 220ko entxufeko kable hori, kanpin baten edo garajean baten konektatzeko aukera izateko. Orduan, gestio hori dena egiteko, gaur egun litioko bateriak Bluetootha da makite, eta mobileko aplikazio baten bitartez sartzen gera bateriaren barrura. Eta furgoneta honetan adibidez, dituen ezaugarri guztietatik, zeintzuk kontsumitzen dute elektrizidadea da, zeintzuk gasa o zelan kudeatzen duzu hemen energia iturri horiek? Hemen, sukaldea bakarrik handoa gasakin, ze ematen dugu 3 kiloko bombonatxo urdin hori, kanpingaseko tipiko hori, sukaldearentzako bakarrik. Beste gainontzeko guztia elektrikoa da. Hemen adibidez, kalefazioa gasoilakin dijoa, motorreko kombustiblea erabiltzen du, eta gero ura berotzeko boilerra eta gainontzeko guztiak elektrikoa dira. Gu montatzen dugu elektrikoak, ze litioko bateria potente bat dauka, 200 amperoko bat jartzen dugu modo basiko batean, opzional bat izan gabe, 200 batioko plakasolo bat jartzen diogu, eta gainontzeko karradore guztiak 30 amperiotakoa dira. Orduan, energia nahikoa daukagu. Eta hemen, suposatzen dut, 12 batiotan egotea aparte, voltiotan egotea aparte, 220 ere. Daukagu, inversore bat daukagu, hori da inversoreko mandua, hori piztutzen digunean, inversorea martxan hasiko litzateke, eta daukagu 2000 batioko, onda purako 2000 batioko inversore bat. Eta horrekin egiten duguna, hemengo entxufetan, 220 izan, eta hauek USB-aketan funtzionatzen dugu, eta dena... Hemen energia nik importantzia handia ematen diot. Eta lehenengo erronkan, minutu terdi edukiko dute gure partaideek ahalik eta txiringorik politena jartzeko. Az da bila erronka, 3, 2, 1, guazen aruntza! Minutu eta 26 segundu. Joseba gorratzetik anateatzen nahi ditu aulkiak. Hemen parean dut izkizut. Goaz, a ber, Aimarrek egiten duen. Aimarrek dagoeneko patatak atatzen nahi ditu. Lehenengoa. Ados. Minututxo bat orain dikan baduzu, Laguntza barra duzu, Aimar. Ez da, molatzen naiz. Bai, Tope. bueno, honek toldo eta guzti oteakoik. Joseba jarri dugu hemen belarditzoa. 53 segundu. Hogeita 13 segundu. Bueno. 18 segundu. Uste nuen, aurki bakarra eta barkotzen duda, 10 segundu behatu zaizkigu. Zorra! 8, 7, 6, 5, 4, eta denbora dagoeneko badugu. Listo, kalisto! Vale, Azkarraz diela banekien. Horren besterako ez, 11 segundutan sortzen da salun modeloko ohea, tu. Makina! Jode, eta gaina kriston ohea geratzen da. Bai, gelditzen da. Ba, noa. Boa! Hemen bai gustora. Hemen bik egiten dutelo, eroso baino erosoago. Bai. Hori da ideia. Hemen bi hiru pertsonak egotea. Sare sozialetan argazkiak egiteko horre... Hori da. Hori dana pentsatuta dago. Duzula, edo mendito torren batean, horre inguruan. Hori da. Que bueno. Gero, hemen, esandakoa bezala, hemen dazkagu, gure azkenen, toki aprobetxatzeko, tokiak izan behitugu, hemen bai, beste gauza, hori da. Vale. Eta hemen ikusten nahi dudanez, honek dutxa kanpoan ere baduke? Hau bai, kasu honetan bai, hau da estilo pro,
Orduan gauza da, 20 eta 20 izandako bidoiak kentzen ditugu, eta egiten duguna da, bidoi pixkat handigoa jartzen dugu, kasu honetan, 57 litroko Vale. bidoi handi bat daukagu beko aldean, eta orduan egiten duguna da aldatu griferia, eta Vale. orduan honekin jarriko genuke dutxan kontua hemen kanpo aldean. Bale. Autonomia gehiago duzu, lehen komentatu duzun plus horietako bat izango litzateke. Hoi dia plus txikiak, askotan ez da beharrezkoa hainbeste ura izatea, zen azkenen furgoneta txikitan normalean ez duzu pasatzen hainbeste denbora. Horrenbesteko autonomiarik ez dugu behar. Orduan askotan ez da behar. Hau da extra bat, adibidez, pertsona bat oso autonoma izan nahi duela, eta igual bizi nahi duela furgoneta autakutan. Edo, bueno, zuk ere lehen komentatu duzun surfaren munduarekin, askotan ere gatzak entzeko, areak entzeko, horrelako... Bai, niretzako bai. Askotan gainera negutan eta oso hotzak izaten dianean, azkenen boiler bat jarrita igual, alik eta... Epeltzeko, askotan... Ongi. Bai. Aizu, egarriak jota nago. Trago bat hartuko bagenu eta hemen freskatuko bagara barruan. Primeran. Venga, guazen ba. Goaz ikustera, nora beste zonalde batzuk. Hemen, nire eskubita daukaguna da premontaje guztia, premontaje azkenean guk premontatzen dugu aldugun guztia kanpotikan, azkenean kalitate gehiago izateko, baita ere erosotasun gehiago izateko. Hemen da 3. estazioa, hortxe dena da jartzen ditugunak klaraboiak eta plaka solarrak, azkenean 2 metrotatik gora doanean lankidea, baita ere babestu behar du, orduan bai arnesarekin eta guzti, eta hori izango litzateke lanpostu hori. Eta hemen iristen gea 4. postura, eta 4. postuan ja dakaguna dira altzariak agertzen direla. Ja azten geha altzariekin montatzea. Hau adibidez beste furgoneta mota badaka, beste distribuzio bat, eta distribuzio hau adibidez da o elektriko batekin hemen baitare kabinan, altuagoa da, furgoneta ikusten baldin baduzue. H3a da, tamainaletik. Hau baitare, hori, 4., 5., 6. postutan dauden furgoneta, hau ja ikuste duzu ja, dena zatuago dagoela. Hau ja, gure modelo, daukagun baitar espozizioko modeloa da, gure bestsellerra ez, baina hau izango litzateke. Oda gehien ateratzen duzuen modeloa. Bai, hau 540 eta 6 metrotan gehien, orain arte ateratugun modelo gehiena. Eta bezero batek disfrutatuko lukena, orain ikusiko dugu, ez? Hori da, bezeroa ikusiko dugu hor bukatu bat, hau ja bukatuak daude hauek, hau begira, hau da H2 gainean, ikusi dugu lehenago H3 bat, garaje batekin, hau da H2 gainean 6 metroko furgoneta, hau azten geha saltzen nahiko, dela garaje batekin, bizikleta elektriko entzako. Izugarrizko espazioa duen garaje batekin. Eta oe longitudinal batekin. Hau adibidez, azkenean, helduak diren pertsonentzako 50 marritik gora. Erosotasuna. Hori da. Azkenean ez dute nahi beste gainetikan pasa, eta dakaguna da, horrela lo egiten dugula, 6 metroko furgoneta batean, eta irabazten duguna atzeko. Izugarrizko edukiera. Beti gure bainu sistemarekin jokatuz, orain ikusiko dugula, nora di joan guztia, furgoneta bukatu honetan, adibidez. Ordutik nire bihotza, hotza, ikusi baina zinjo, zerua, tripa goiti bera nastuta, gauean biokoean sartuta, ume bat izpilu aurrean mutua, bizitza dauka itxututa. Bueno, Xabi, eta orain hemen gaudela, azalduko diguzu pixka bat hemen dituzun zirrikitu guztiak. Bueno, pues esan duguna, ez, nebera, sukalde, grifoa urarekin, gero hemen armario hauek erabiltzen ditugu ere arropa gordetzeko, hemen baldita hauek, hau jarri zion ere aurreko jabeak, hau berez ez dator, serien, baina, bueno, jarri zion eta... Beste apalatik. Erabilgarri, azkenean, badakizu. Furgonetan eta sobratzen, ez? Hori da, zirrikitu guztiak ongietorriak dira, ez? Eta hau berdin. Añadido horrek ere egiten dizu kriston papera. Kafea, olioa, kafeterika... Hor ere despensa modukoa duzu, ez? Bai, hemen gordetzen dugu gehiago sukaldatzeko. Zartagiak, platerrak, edalontziak, eta gero hemendakoa kuberteroa. Eta honekin moldatzen gara. Hona heltzen gara, lehen ikusi dugun balden edo apalen horretara.
Hemendik ere sartu daiteke onera eskua eta hemen badu pues, galtzerdia, galtzontxilloak nik hemen sartzen ditut. Vale. Eta gero hemen dauka ere, hau da Eta zulo bat. guztia, zuloa. Hori da. Eta hor gordetxe ditugu, pues, toallak, zapatillak, horrelako, baino jantziak, horrelako gauzak. Vale. Eta hemen azpian ere esan dugu hori. Osea, eserlekua... Eserlekua dago ere dena hueko, eta hor ere pues, gauza pila gordetzeko aukera. Vale. Jo, egia da, orain grabatzen ari garela 4 pertsona hemen barruan sarturik, kriston espazioa nabari da, altuera aldetik ere ematen dizu kriston amplitudea, eta gauza bat bai faltan botatzen dudala, tio. Komuna. Komuna badu, ez du komunik furgoneta honek, edo nola... Esan behar niretzako komunik hoberena dela natura, baina naturan ezin denean, badugu hemen poti bat, eta hemen justo dago armario bat, potiaren tamainagoa, eta hori atera, eta, bueno, pues... Bakoitzak egin ditzala bereak hor. Vale, osea, badu full ekip. Bai, bueno, gure beharrak behintzat asetzen ditu. Soberan. Gero argitasun aldetik ere, edo ventilazio aldetik. Pare bat. Goian, alboetan, moskitera, iluntzeko goiak ere jisten dira. Eta hau da lehen komentatu duzun, osea, eserleku hauek tiratuz egiten da. Eserlekuetatik, onaino. Osea, gidaritako pilototik onainoko. Onaino, hemen sartuko lirateke. Oinak eratuko lirateke hemen azpian. Vale, eta bigarren ohea montatzeko nola egiten duzu edo non dago bigarren ohea? Bigarren ohea egongo lirateke hemen goian, eta montatzen da minutu batean. Egiten da, hola, tabla batzoko lan irekitzen direnak, eta gero badu rail moduko bat, tiratzen duzu horrela beste bigarren plataforma bat, eta ateratzen da kojinekin eta dena, eta hor badugu goian ere... Espazio aldetik behin goikoea montatzen dutula, ze gaur, imaginatzen dut bekoa montatzen bali maduzu soilik, izugarrizko espazioa duzu, eta ez du klaustrofobia sensazioa ematen. Galdetzen dizut, ze nirean adibidez, nik literak ditu dala, nik normalean bekoan egiten dut, eta goikoa literak kendua dut, naiz eta nahiago nuen beko zonalde guztia libre izan edukiera gehiago txirrendula sartu edo 1000 gauza sartu alizateko. Baina oso klaustrofobikoa suertatzen zitzaidan goian lo egitea. Hemen antzekoa gertatzen zaizu edo... Bueno, hemen izango zenuke, hemendik gorainoko altuera hau. Zuek erabili duzuenean ongi eroso, zaudete? Bai, ez gara ere sobera handiak, igual altuagoa den bat, igual esertzeko edo biratzeko edo izango ditu arazo gehiago, baina guretzat primeran. Osa, ez zenuke komentatuko hori ala denik. Jode, primeran. Ongiru ditzen bali mazaizu, aterako gara kanpoan, ikusi nahiko nuke kanpotik pixka bat hori, lehen ikusi ditugun portabizisa eta pare bat galdera ditut kanper munduaren bilakaeran edo zuk edukitako astapenen inguruan hitz egiteko. Ozen kanpora? Bueno, aurreneko erronka izango da, 2 minutu edukiko dituztela bai idoiak baita gorkak, kanpamentu perfektua sortzeko. Beraz, denborari ekingo diogu, eta ez da dila jolasa. Hementxe dugu, 2 minutu, 3, 2, 1, aurrera! Nahuat! Hartuko dituz, aulkiak... Aupa! Ia geldi! Beroa, uriarekin. Pamento base. Ze falta da. Nada, pues algo para tomar, ¿no? Venga, 30 segundu! Amalau! Amabi, amar! Federatzi! Zortzi! Zazpi! 5! 4! 3! 2! 1! Denbora! Badugu! Eta bain kronometroa prest dugula, hasta dila erronka. 3, 2, 1, aurrera! Amar segundu pasa dira. Guzek beltzoia kanpoan dauka. Zein izango da azkarrena.
Hogeita bat segundu. Bide gainean bakarrik hemen Gizarre edo zerraldetzen Ta galdu edo Kamperizazio prozesua ez bain lantegian gaudela, ze fasetan edo nola egiten dugu? Ba, gu hemen ikuste bali mazu, dauzkau hiru zona pixkat diferentziatzen dianak. Orduan, daukau hemen pixkat, furgoneta etortzen dienean serietikan etortzen dira txapa, osea ezer gabe, eta gu gaina jende esaten dugu, albalima ez ekartzea ezer. Ningun extra. Osea, gu jarriko diogu jarri beharriko gauz guztia. Orduan, gu ja furgoneta sartzen da honeak, kasu honetan hau daukagu, mantxi bertan hasi berria daukagu, hau daukagu ja egurlanakin egiala pixkat erdizkaola, eta beste bat daukagu guztiz bukaguta. Orduan, aurreneko gauza egiten dioguna da kanpoko gauzak, klaraboiak, plaka solarra, urantomak, depositoak, eta kanpotik handoan gauz guzti horiek. Gero egiten diogu instalazio elektriko guztia montatzen diogu, gero aislamentua, barrungo aislamentu guztia, lurra, barrungo sabaia dugu, tetxua jartzen diogu, eta ja horrekin ja egurlanakin hasten gara. Egurlanakin ititugu bi gauz desberdin. Bat da, bezeroak aukeratzen digu, katalogoan dauzkagun, 4 edo 5 tonalidade ezberdinak, hori ja aroztegitikan etortzen dira directamente ja aplakauta, daude igual 5 modelo desberdin, eta beste aukera da, nola hemen prensa bat daukagun, prensa hortan bezeroak aukeratzen du, lamina, HPL, hori da, porque guk egurra normala eosten dugu, hola biluzik, zer aplakatu gabe, eta han jartzen gara kabaieta batzukin, taleroa jarri, eta aplakatzen dugu. Espezifikoki bezero Bera nahi duen kolorea, hori da. Eta hartaka munduan egongo da, furgoneta berea bezalako inorez dago. Orduan, ematen diogu, beste, bizkat konfiguratzeko aukera hori. Eta gero hori, behin egurlanakin hasten geanean, iten detena da, nik ja ordenagailuan ditut diseinu batzuk egina, eta kontrol numerikoko makinan moztutzen dut. Kontrol numerikoko makinan moztutzen denean, etortzen naiz ona. Eta hemen egiten ditugu moduloka montatu. Adibidez, frigorifikoko moduloa. Da, modulo guzti bat, eta hemen digan atatzen daia, kajoiakin, giakin, armairuko ateakin, frigorifikoaren huekoakin, entxufekin, da denakin. Hori ja, montauta atatzen da, urrengo moduloa zein da. Oeko arkoia, dena guztiz. Eta egin izan dut gainea, behin eduki genuen furgoneta batekin etzan iristen, konzesionariotik denbora desienta pasatzen, aurreatze aldea egin nuen hemen furgoneta hemen kanpo montatu genuen. Hori esan marrizun, zuk aldez aurretik baldin baituzu plano ezberdinak, baldin baituzu neurri guzti horiek, eta moduluka entolatzen baldin baituzu zure lana, gero azkenean da Tetrisa sortzea. Hori da, hori egiten dut. Orduan, nik hemen montatu izan duet, sukaldea, frigorifikoko kajoiak eta moduloa, eta logelako modula. Hori da, eskubialdea. Eta ezkerraldean daukagu logelako ezkerraldea, dutxa eta komedorea. Orduan, dena hemen montauta daukagunean, furgoneta iritsi zen eta aste beten montatu denuen furgoneta. Hirugarren erronka hontan, gure partaideek minutu terdi izango dute furgonetaren edo txiringoaren argazkirik txukunena egiteko. Beraz, minutu terdia has dadila, 3, 2, 1, goazen aruntza! Detaile guztiak Aimarrek zaintzen. Aimarrek liburu eta guzti jarri du hor. Iratzargailu erlojutxoa eta guzti landaretxoa. Josebak bere furgonetak, eskuz egindako furgoneta asko maite du. Zaiten ari dio argazkia eskuz egindako etxetxoari. Etxe kafetera. Selfie bat atatzen nahi du. Azkeneko 2 segunduak. Eta bukatu da denbora. Denbora bukatu da.
Euskal Herriko furgoneta txukuneraren bila gabiltza, eta honek itxura hartzen hasi du, Bai, egia esan, hau gure kanperizaketen alboan, da gustokoena. Zen azkenen, hau pixkat orientazioa da bikotentzat, pertsona bakarrentzat, 3 pertsonentzat gehienez, azkenen, honen izena da txeslun, Vale. Orduan, zergatik da txeslun, hemen sofa txeslun bat bezala sortzen da, eta hemen azkenen daukagu saloi bezala, baino txeslun sofa batekin. Distribuzioarekin, karo. Orduan, aurreko eserlekuak ezin daitezke giratu, hori da, izan dezaken kontretako bat, baina horrek emate digun onura da, erabili dezakegula atzeko parte guztia bere horretan. Hori da. Hemengo atzekalde guztia erabil dezakegu, hori esatezuna edo azkenen dira furgoneta o bai karga o bai mistoak, normalean beti datorrela 2 eserlekuekin kopilotu aldian, eta orduan, honentzako basia jartzia ez da oso aproposa. Ez duzu ere aldatu beharrik, individualandako eta listo. Orduan, hau karga izan da, zu azkenen bizitza guztia egiten duzu atzeko partean, karo, eduki eraldetik baduzu guzti hau. Azkenek ukitu superfinak dituzu hemen argitxo eta rollo guztiekin. Eta hemen dituzun altzariak, han ikusi dugunaren antzekoak dira, hau da, atzeko kanpoaldean egiten ditugun altzariak, azkenen, poliki-poliki sartzen joanten ditugu hemen barrenian. Ze bat langile dituzuen? Guk hemen izan geha 30, eta orain gaude 17. Vale. Zuek 17 langileekin enpresa gizan manejatzen duzuen volumen hortan kalitateak berdintzeko, nola egiten duzue prozesuak estandarizatzeko edo langile guztiek esku hartzen duten prozesu hauetan emaitza berdinetara heltzeko? Hor dago, azken finean, badago ingenieritza pilo bat, lehenago hitz egiten genuen I+D-arekin, baina baita ere askoz dago produkzioa atzean, ez? Azken finean, nik esate dugu, prozedimendura guztiak ikusi behar dira homologatuak izatea, dena egonkortasun hori bilatzea, baina baita ere lankide berri bat hartzen baldin badegu, izatea, ideia nola dijoan guztia, eta bere lanpostua zer egiten behar duen. Azken finean, guk gure lankideak... Eta hori nola bermatzen duzu zuen kasuan adibidez, postu hontan. Ni sartu berri naiz orain lanera, zuekin lan egitea, eta bigarren postu hontan lan egitea tokatzen zait. Zeintzuk izango lirateke nire eginkizunak hemen, edo nora jotzen dut, zeintzuk diren jakiteko. Lehenengo entrenamendua dakazu, hemengo lanpostuko kide batekin, eta gero dakagunak lanpostu guztietan dakagu horrelako prozedimendura gidak. Baditu horrelako prozedimendura gidak, baita ere digital bertsioetan lan egiten dutenak, baina beti, nik esaten beti paperrean eskura izatea instrukzio bezala, altzari bat montatzeko instrukzio bezala. Eta orokorran ikuste duzu, lankide berriak sartzerakoan, izatu dute eskura, baina beste aia dakade kajoian sartuta, zati badakite askoz egin behar duten, ez? Ni irrikan nabil, dagoeneko furgonetaren barruak ikusi ditugula, findutako furgoneta txukun bat ikusteko. Eta bere zirrikitu guztiak arakatzeko. Erakutsiko zeniake? Guazen ikustea. Venga. Eta hau jasangarria, holan pixkat izten joateko, hau jasangarri izaten, azkenean, zu pertsona moduan ezagutzen zaitu dela, jasangarritasuna bilatzen duzu, bertako produktuak, horrelako filosofia dara mazu zure bizitzan. Turismo mota honek jasangarritasuna edukitzen jarraitu dezan, ikusten gaituzten pertsonei ze aholku emango zenieke. Zer egin dezake ikusten ari gaituen pertsona horrek zer egin dezake honek bizirauten jarrai dezan. Bueno, nik uste, baina hau ez da bakarrik kanper mundua bizirauteko, baizik eta, pertsona ez, munduarekiko eta saiatzea pertsona ona izaten, errespetuz jokatzen, eta hori, esaten duguna, leku batean, ez dakit, jende asko baldin badago, igual bilatu beste aukera batzuk, edo ez jarraitu mundu guztia doan tokira, bilatu daudela lekuak nahi aina, eta ez dugu behar joan denok leku berberera beti. Bai, azkenean ongi dago, masifikatzen dien toki horiek,
erakargarri turistikoren bat dutelako izango da, esan nahi dut, pues ez dakit paisai polit bat delako, dena delakoa, eta baino hortaz haratago badaudela bestelako txoko asko. Ni adibidez batzutan nahiago dut, baldin badakit leku batean, nahiz eta oso polita izan, jende asko egongo dela, igual nahiago dut joan beste toki batera. Igual ez da espektakularra, baina ematen dit beste gauza batzuk hori da. Nik bilatzen dut gehiago hori, naturarekiko konexio hori, eta hori jende artean egitea, pixka zailagoa. Bai. Bueno, eta elkarrekin egin ditugun eskapadetan horrela moldatu izan gara, ez? Askotan bagoaz, kostaldera egin izan ditugu gehienak, eta kostaldean petauta goten diren toki horietaz haratago, bagoaz beste zerikitu batzuk bilatzera, eta pintzat gure artean lasai ibili eta horrekotan egotera. Jo, Xabi, pila bat eskertzen dizute zure etxetxo gurpildun etxea erakutsi izanagatik, gurekin proiektu honetan parte hartu izateagatik, eta gure ikusleekin guztiok partekatu izanagatik. Plazer bat izan da. Eskerrik asko, eta zuek ikusiko zaituztegu iraietik aurrera. Hurrengo Amaikamper saioaren bigarren partean, mila esker horregoteagatik, eta txintxo ibili. Eta guazen hau jasangarri izaten jarraitu dezala, ez? Horrela.